Alinko taldeko txirrindularia gaur irabazle junior mailan agurain, Euskal Herria torneoan, zorionak. Lasterketa pi apur bat tranquila hasieran, baina gero opakoa mendatean dena puskatu egin da eta Alinko eskuko liburua atera egin da. Konta iguzu nola ikusi duzu lasterketa? Bai, eskerrik asko. Bai, hasieratik genuken pentsata lasterketa gogorra egitea, bai lehenengo daioko bi bueltetan lasai jungea ez, fuga asko ez die sortu, baina gero bai opakoan ikusi dugula gure aukera ez, bebetikan jotzeko, taldetxo batekin jungea, eta bai azkeneko bai esterratuan eta bai hurrengo aldapetan jotzen saiatu geha, baina ez dugu lortu, da bai taldeko fuerteena nintzela ikusi dute, da azken kilometrotan bai niregatik apostu egin dute, bai eskerrak irazin dugu. Entzut dugu irratian, bigarren mendatea egin eta gero, aurrean 3 lagun zenuen eta atzetik Alinko gainerakoak ailegatu indea. Pentsatuta zegoen sprinta ailegatzea edo sorprendatu edo zeo zer egitea diferentea? Bai, genuken pentsatuta Mauro eta Markelekin gaurko bai baiek zirela puntu fuerten zihoztenak, baita nire hor neon, baina azkenen igoera hain luzen ez genekun nola erantzungo nun. Orduan aukera izan dut beiekin sartzeko da behaien esker iraztea. Torneo Euskal Herria luzatu egingo da, baina tokatzen da defendatzea, ezta? Bai, hori da, azken neun arte. Zorionak, Aner! Eskerrik asko.